Lehendakaria euskal enpresario eta sindikatuekin bildu da gaur eta ekintza armatua behin betiko ustearen agiria ezagutu eta gero. Goizean Confebask patronalarekin eta UGT eta Comisiones Obreras sindikatuekin elkartu da, mai gainean Euskadin bizi den egoera berria. Bilera hauek lehendakariak planteatutako erronda bileraren inguruan eman dira eta arratsaldean jarraituko dute lehendakari hoiekin.